Schumacherren istripuak zur eta lur utzi ditu guztiak eta eskiatzaileen artean ere eman du zer esana. Gurean eskizale asko dago eta pistatik kanpo aritzeak nolako arriskuak dakartzan aztertu dugu gertutik. Eski estazioek une oro ohartarazten dute zaindu gabeko guneak direla. Eskiatzaileek arazo eta ezustekoak topa ditzakete bidean. Elur jauziak, zuloak eta pistatik kanpo erantzunkizuna eurena da. Gauzak ez daude horren neurtuta, hemen dena neurtuta dago, pista ireki baino lehenago pistarrak ateratzen dira, pasatzen dira, dena ongi dagoela, begiratzen dute eta ordun irekitzen da pista. Bestea, abentura mundua da. Halakorik ez gertatzeko, ezinbestekoa da neurriak hartzea eta gero eta jende gehiagok jartzen ditu kaskoa eta bizkarra dota belaunak babesteko gailuak. Kaskoa berez, ez da derrigorrezkoa, baina gero eta gehiago erabiltzen da, 10-8 jartzen dute. Eskiatzeko egun aproposa, estazioan dena dago prest. Una pista podemos compararla con una carretera, una carretera donde pista bat errepide baten modukoa da. Dena ikuskatzen da. Arriskuak badaude, seinala jartzen ditugu eta eskiatzaileek errespetatu behar dituzte. Une oro kontsultatu behar dira estazioko informazio panelak. Eguraldia aldakorra da eta horren arabera pistak itzi edo irekitzen dituzte. Gaur bandera hau dago, elur jauzien arrisku handia, 4. maila. En todos los remontes informamos del riesgo. En este caso, hoy es un día donde hemos... Erremonte guztietan elur jauzien informazioa dago. Gaurko arriskuarekin ez da komeni pistatik kanpo eskiatzea. Con riesgo 4 no es recomendable esquiar fuera de la pista. Babesa ere kontutan izan behar da. Tendríamos las rodilleras. Belaunetakoak ditugu eta hauek eskumuturrean eramateko. Kaskoa ere garrantzitsua da. 80 € inguru kostatzen da. Medio suele rondar sobre unos 90. Kaskoa ez da derrigorrezkoa, baina gero eta jende gehiago eramaten du, estazio eski honetan 180. Kaskoa eta ez dakit, ja, juten gera azkar edo nahi dugun bezala eta orduan da, baina, bueno, osea, da, como pixkat, peligros ez dakit. 100 km baino gehiago daude eskiatzeko Formigalen maila guztietako pistak eta guztiak daude oso ondo seinaleztatuta. Hala ere, eskiatzaile askori pistatik kanpo eskiatzea gustatzen zaie daukan arriskuarekin. Pistan eta barruan. Eta kanpoan, bai. Guk beti pistatik, barrutik, ze, bueno, kanpotik da... Ez da, ez badeko zu jente alboan esetzen da baina oso ondo likuak, ba, nik pentsetan dut hobetoa dela eskiatzen barrutik. Gainera behitu zei pasatu da Schumacherreri eta orduen egon behar zara kontu zein. Hasier hemengo monitorea da eta oso ondo ezagutzen ditu pistatik kanpo eskiatzeko arriskuak. Pistak segurtasun aldetik oso babestuta daude, harrien asuntoa dena begiratzen da, baino behin pista bukatuta, hortik kanpora kondizioak aldatu egiten dira eta gauza asko hartu behar dira kontutan. Elurjauziak, zenbateko elurra egin duen aurreko egunetan. Erraza da ikustea honelako irudiak eskiatzaileak pistatik kanpo ibiltzen. Kasu hauetan erantzukizuna eskiatzailearena da. Estazioak ezin du inguruko mendi guztien segurtasuna aseguratu. Orduan, zeu zara, eskiatzailea da, responsablea. Errezkatea ere ordaindu behar du eskiatzaileak berak. Eski estazioko arduradunek argi dute kirolau egiterakoan arduratsua izan behar dela.